Biniloen salmenta inoiz desagertu ez den arren, CD-aren etorrerarekin beruntze egin zuten formatu klasiko horretako salmentek. Plataforma digitalek baina CD-a ordezkatu dute, eta biniloa musika formatu fisikoan jasotzeko aukera lehenetzi dute askok. Gorakada horren erakusgarri da, Beñat Maneirok eta Izea Fernandezek Donostiako Egia auzoan ireki berri duten Egia Records disko denda. Musikazaleak dira egiatar bi hauek, eta orain, euren betiko afizioa ofizio bihurtu dute. Beñat eta Izea gara, eta proiektu hau Egia Recordsen proiektua dator pixkat, Beñatek pasa ditu 15 urte Londresen bizitzen, eta pixkat handikan ja bueltatzeko gogoa zuen, eta disko denda bat montatzeko intentzioarekin bueltatu zen. Pentsatzen genuen egian izan behar zuela, azken finean egian badagolako kutsu kultural bat, eta naiz eta Donostin badauden beste disko denda batzuk, igual ikusten genuen egian, ni egiatarra naiz, bera erdi egiatarra, baina ikusten genuen egian toki aproposena zela disko denda bat irekitzeko, eta azkenean, bion musikazaletasuna uzartu ondoren, pixkat hau sortu dugu, ez? Disko denda soil bat izatetik, ebiatzen dugula, zerbait irekiagoa bezala, musika entzuteko toki bat dago, igual hori ez dela ere zoikoa gaur egun disko dendetan, eta gero musika aukeraketa ere pixkat zabala egiten ari gera, ez bakarrik guk gustoko duguna edo gure ezagutzekin edo nahi dugun auki baizik, eta jendearengan konfiantza jarri, beraien musika ezagutzekin eta pixkat dendaren estokata egiteko, ez? Londresen pasa nuen urte asko eta hor ikasi nuen musika askotako estiloak. Bai, hori da. Eta hemen ekartzeko gogoa daukat. Musika munduan ez dugu inoiz lan egin, egia esan afizio hutsa da, eta nik uste, azkenean igual estilo ezberdinetako gustoak gustoak ez da, porque azkenean nik berea entzuten dut eta berak nerea, baina, nik uste bion artean azkenean horrelako nasketa kurioso bat egin izan dugula, eta denetik aurkitu daitekela, ez, Egia Recordsen gaur egun. Argi eta garbi genuen etxeko taldei bereien espazio eman egeniela. Nik uste dut azkenean musika internazionala eta ere badakagu, eta denok entzuten dugu, baina nik uste azkenean espazio bat izan behar zuela, ez, hemengo musikariak nun bere diskoa utzi, norbaitek, etxera internetez eskatzeko, edo espazio bat nun diskoak ikusi eta ez june baldea, ez dakit norke disko atera du hori erosiko diot, ez? Baizik eta etorri eta ikusi ze aukera dagoen eta zenbat etxeko musikari azkagune asko balio dutenak, eta bizkat argi genuen espazio hori ziur izango genuela, eta gero igual izan daitekela elektronika desiente, igual Beñatek Londresetik dakartzan bitxikeri pilo bat, eta bere lagun bateke gomendatuta eta musika asko dago, eta gero pixkat musika internazionala denetik, ez? Baina, nik uste espazio batzuk argi eta garbi ziur egongo zirela dendan, eta ari gera egiten, ez, pixkanaka. Ni beti izan naiz binilo zalea, igual etxetik dakartzan zaletasun horrengatik edo, baina egia da azken aldian musikari gehienek formatua erabiltzen dutena digitala baina beste formatua biniloa dela, ez? Nik uste azkenean formatu digitalak pertsonalitate asko galtzen duela musikak, ez? Azkenean zu egon zaitezke 8 ordu digitalki musika entzuten, baina igual ez duzu jakingo abesti hori ze albunetakoa dan. Eta nik uste azkenean hori faltan botatzen dela. Musika oso eskura dakagu, 1000 plataformetan, baina nik uste azkenean bueltatzen ari dela analogiko hori, ikutze hori, aukeratzea disko hori, orain hori nahi dudalako entzun, eta nik uste azkenean aukera guztiak dira. Gehiago ematen duzu diska fisiko hori, zergaiti aukera, ez daukazu, aukera limitadoa daukazu. Bai, azkenean. Erabaki behar duzu hau edo hau, hori da, biniloa. Nik uste biniloak badaukala beste, CD-ak ez daukana, ez dira azalak, dira, sonokoraz de arte, no? Dira bestera batera ikusten dira biniloak eta CD-ak, ez? Nik uste CD-a dela orain pixkat
bajuago dagoena, edo hainbeste zirenak egiten, eta nik uste gaur egun musikari askok jotzen dutela ja vinilo ateratzera eta digitala, ez? Eta erdibide horretan nik uste CD-a pixkat galtzen ari dela. Eta gero Madrilen denda asko dago, Londresen ere bai, Bilbora jutzen zera eta denda asko daude, baina Donostian ez zegoen denda asko, eta orain, hirian. Bai, pare bat daude, baina, bueno, azkenean beti esaten dugu ez, ilapaindegi pila daude, taberna pila daude, baina musika dendak ez, geroz eta gutxiago, eta, bueno, pixkat hortik tiraka eta hau sortu dugu, bai. Baina kanpoan egon dalako, baina ni asko ibili izan naiz hemen kontzertuz kontzertu nire gazte-gaztetatik, eta, bueno, sare horretan edo pixkat ikututa, bai kontaktuan egon garela musikariekin eta ez dutela inungo arazorik izan, ez? Onera etorri eta beraien diskoak ekarri eta, bueno, nik uste azkenean denon onurarako dela, bai beraiek dakatelako espazio hau beraien diskak saltzeko eta guri ere bide batez denda ere jazteko pixkat, ez? Bai gustatuko litzaigukela, ez? Erabiltzea pixkat espazio hau ere, igual musika zuzenean ezin dugu egin edo azkenean baimen asko eskatu behar dira eta baina, bueno, Donostiko musikariak eta, ingurukoak, ez, etor daitezela beraien diskak eta aurkeztera, aldin bada txarla bat eukitzeko beraien jarraitzaiekin, lagunekin, akustiko batean edo laukanta jotzera eta baina diegula pixkat kutsu sozial edo hori bilatu, azken finean ikusten dugulako horri tiraka edo, ez, ere sortu dugula hau. Diska firmak ere? Bai. Firmatzeko momentuak, taldeak bai. Bai, egia da hori, musika zuzenan egiteko arazo gehiago daudela, azkenean denda bada eta baimen asko eskatu beharko lirateke, baina, bueno, nola erabatera edo bestera, bai, ekarri nahi ditugula, hori diskoa ateratzen duela norbait, etor dadila, eta gondaitera, ez, bere jarraitzaiekin, eta pixkat bilatzea, eukitzea espazio hori ere musikariak berak erabiltzeko.